ibilbide horria markatu behar dugu denon artean eta adostu egin behar dugu. Hau guztia esan da, mahaia osatzeko eskaintza zabaldu dugu. Eztabaida horretan jardungo den mahaia alderdi guztiei helaraztzaile proposamena. Hori da gobernu honek egingo duen hurrengo urratsa. Aurrez esandako guztia diseinatzen eta erabakitzen joateko. Proposamena helaraztzaile alderdi guztiei eta beraien erantzunaren zai gaude. Konfiantza daukagu, nola nahi ere, erantzuna positibo izango dela eta denek presegotea eztabaida honetan edo mahaia honetan parte hartzea. Helburuak argi badaude sistemaren erabakitze eta antolatze prozesuak ezin du gautik egunerako izan. Gaiak duen garrantzia ikusita, tentuz eta behar besteko denboraz eztabaidatzea ezinbestekoa da. Esandakoa, helburuetan baitagokakoa, ez bidean, eta 70% edo 80% iristeko gai diren sistemak bultzatuko eta sustatuko helburua dugu bildutik. Hori da gure apustua, bilketa selektiboaren tasarik altuenean oinarritutako soluzio bat herritarrekin batera, herriz herri eraiki beharrezko soluzio bat.